Gertatu dena aurkakoa izan da, ez? Eta hor badago guretzat oso esanguratsua den kasu bat, Harry Potter kasua, deitzen dioguna. Hau da, euskerazko bikoizketaren gainbehera esplikatzeko aitzakia bezala edo erabiltzen dena, ez? 80 eta 90 hamarkadetan Euskal Telebistak ia 2000 ordu urtean bikoizten zituen euskarara. Eta garai hartan ohituta geunden ET, Alien, Indiana Jones, Izarretako Gerra, Harry Potter bera, euskeraz ikusten ohituta geunden. Ze gertatu zen, 2007 urteko urtarrilaren batean, orduko ETB-ko zuzendariek esperimentu bat egin zutela. Eta esperimentu hori izan zen urteberri egunean, arratsaldez, bazkaldu ostean, ordu berean ETB baten Harry Potter euskeraz jartzea eta ETB bin Harry Potter gazteleraz jartzea. Esperimentu horren emaitza zein izan zen, gaztelerazko saioa izan zela audientziako kuota handiena lortu zuen saioa egun horretan, eta euskerazkoaren datua berriz nahiko kaskarrak izan ziren, ez? Hau, ikuspegi soziolinguistiko batetik aztertu beharrean, euskara teknikageri batzuk lagunduta eta ez dakit euskararen normalkuntzaren ikuspegi batetik aztertu beharrean eta ondorioztatu beharrean kontuz, hemen hizkuntza hegemoniko bat ezin dugu leian jarri merkatuaren parametrotan hizkuntza gutxitu baten kontra, gutxitua galtzen aterako delako. Beraz, gure helburua hizkuntzaren normalkuntzan ere aurrera egitea denez, lehen etxi beharko ditugu euskerazko edukiak eta prime timeetan eta aurrekontuetan eta horien alde egin beharko genuke. Hori izango litzateke irakurketa logiko bat ikuspegi soziolinguistiko batetik eta hizkuntzaren normalkuntzaren ikuspegitik. Baina zein izan zen egin zen irakurketa? Merkatu irakurketa hutsa. Esan zuten, jendeak ez du euskeraz zinemarik ikusi nahi. Hemendik aurrera ez dugu zinemarik emango euskeraz. Eta orduan, 2007-tikan 2020-era, ia 2000 ordu urtean bikoiztetik, pasatu ziren 200 ordu bikoiztera, eta 200 ordu horiek 2019an ETB-ek bikoizte zituen 222 ordu, eta horien gehiengoa gaztelerara bikoiztuak ziren. Beraz, pentsa, ze ikuspegi falta, eta horrek zer suposatu duen euskerazko ikusentzunezkoetzat, ez? Gaur egun gazteek eta helduek ez dute euskerazko erreferenterik, nazioarteko pertsonaia ospetsu guztiak gazteleraz entzuten ohituta gaude, eta orain berriz lan egin beharra dago jendea berriro euskeraz ikusentzunezkoak ikustera ohitzeko.